Aralarreko zenbait militante hoy nahia izeneko alderdi berria sortzen ari dira. Besteak beste, aintzan Ezenarro, Mikel Basabe eta Oxel Erostarbe legebiltzarkideak alderdi horretako kide izatea nahi dute. Jakin izan dugunez gainera, pres daukate dagoeneko hurrengo hauteskundetan erabiliko duten iragarkia. Onatxe. Hoboi. Bai, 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 hemen daukagu aste honetan berezi eta garrantzitsu Laster batzoki guztietako disko festa kaineroetan egurra emango duen abestia. Naia! Ni naia naiz, zure atzetik handa bilen betiko lagun bat. Ez besteak begiratu, hemen dago, bertan dago behar duzuna. Kaixo mutil,